ni uste beti zitea azkeneko partidu urtegu bere importantzia eukitzeula, gero horregotean hiru asteko paro hortan, entrenatzeko bere aldire hauteala, animo aldetik ez tegula azkeneko partidu etxien irazite bukau edo galdute bukau. Irutzat partidu importantea dela baina, kontra eso bate gure ligan sartute hona, 2 puntu atzetik eta azkeneko partidu etxien empata genuen Turinen kontra eta irutzat eta aldie azteko bentzete gaur izango biharren kontra bentu, baina ondo lana jenik dela eta partidu etzoko guen. Ni uste ikusik ze kontrasun kontra jola duen eta ikusik bat ze parekatasun da hon kategorio osun ez dala ikusi behar oso emaitzen negatibo bezala ez, irutzat hiru partido, hiru empateen hirure irazteko ez genula askore behar, orduan irutzat ez da gula motiboik kezki pentsatzeko.